Kaixo Kazetaguneko lagunak, gaurko bideoan bideokonferentzia bidezko ikastaro batean izena nola eman erakutsiko dizuegu eta nola sartu ikastaroa egiteko plataformara. Az gaitezen. Hasteko, hurrengo ikastaroen erlaitzean klik egingo dugu bideokonferentzia bidezko zein ikastaro ditugun eskuragarri jakiteko. Horretarako, ikastaro mota erlaitzean bideokonferentzia aukeratuko dugu eta planifikatutako ikastaroen zerrenda erakutsiko digu. Hemen ikusiko dugu zein ikastarok dituzten plaza libreak eta zeinek ez. Kurtsora apuntatzeko izena emateko botoian klik egingo dugu. Ta ondoren, gure erabiltzailearekin eta pasaitzarekin sartuko gara. Gure kredentzialak idatzi ondoren plangintzako datu guztiak eta harremanetarako datuak zuzenak direla egiaztatuko dugu eta onartu botoian klik egingo dugu. Azkenik, gure inskripzioa behar bezala egin bada, kuadro berde hau ikusiko dugu. Eta gainera, ikastaroaren informazioa jasotzen duen mezu elektroniko bat iritsiko zaigu. Orain, ikastaroa egitea besterik ez zaigu gelditzen. Horretarako, ikastaroa egiten den bideokonferentzia plataformara sartuko gara. Bi bide dauzkagu, gure gune pertsonalaren bidez edo izena ematen dugunean postan jasotzen dugun emailaren bidez. Webgunetik sartzeko gure eremu pertsonalean sartuko gara, kredentzialak idatzi eta ondoren klik egin nire ikastaroak erlaitzean. Oraingo ikastaroak atalean une horretan egiten ari garen ikastaro guztiak ikusiko ditugu. Bideokonferentzia bidezko ikastaroen kasuan bi botoi izango ditugu. Bat ikaskuntza plataformara sartzeko eta bestea bideokonferentziara batzeko. Bideokonferentziara bat egitea aukeratuko dugu. Jasotako posta elektronikoaren bidez sartzea nahiago badugu, prestakuntzara bideokonferentziaz sartzeko estekan klik egin beharko dugu. Teams plataforma irekiko zaigu. Ez da beharrezkoa aplikazioa ordenagailuan instalatuta izatea. Continuar en este explorador hautatuko dugu eta webgunetik sartuko gara. Gogoratu aplikazio hau nabigatzaile hauekin bakarrik erabili daitekeela. Microsoft Edge, Google Chrome, Safari eta Firefox. Pantaila hau irekiko zaigu eta bertan gure izena jarriko dugu. Nahi izan ez gero, mikrofonoa eta kamera aktibatu ahal izango ditugu, baina ez da nahitaezkoa. Behin izena jarrita, unirme ahora hautatuko dugu. Segundo batzuk itxarongo ditugu hezitzaileak bideokonferentziarako onartzen gaituen arte. Barruan gaudela, ikastarora konektatutako pertsona guztiak ikusiko ditugu. Zerbait idatzi behar badugu txata erabili ahal izango dugu edo besterik gabe mikrofonoa aktibatuta dagoela hitz egingo dugu. Ikastara amaitzean irteteko botoiari emango diogu aplikazioa ixteko. Eta hau da guztia gaurkoz. Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut ematea eta gure kanalera harpidetzea. Hurrengora arte.